Oso ohituta ez, normalean ez, beti izaten dut bori bat aldea, o berritxarraken, o dela katamalon edo. Bakarka oso gutxitan, ez, hola ez da dira kantu solte batzu, ez daki non, elkartasun jaialdi batzutan edo holakoetan, normalean norbaitekin batera ez egiten izaten dut. Bueno, ez dakit, ikusi dut, jarraitu dut internet bidez eta aurreko edizioak eta iruditzen oso interesgarria dela eta bueno, nik uste ordu bete politia pasako dugula. Hau da berez gainera, Katamalorako sortu nuen lehendabiziko kantua, ez? Kuriosoa da ere bai, komposizio aldetik, normalean berritxarraken eta beti egiten ditu musika lehenengo, akordeak. Nik ez du melodian pentsatzen, baizik eta akordeetan eta horren gainean egin zitezken, egin litezke 10 kantu agian, ez? Akorde segida batekin. Eta gero akorde segida horien gainean, melodia pentsatzen dut eta askotan egoten dira bersio bat baino gehiago, ez? Baina aldiz horrelako letra eginda dagoenean, ezakit, konposatzeko era guztiz eta aldatzen da, ez? Ze orduan ezin du pentsatu akorde segida baizik eta letrak iradokitzen diranean eta ezakit, niretzako oso prozesu ezberdina dira. Berrin beti musikatik hasten gara, baina aldiz beste proiektuetan Katamalon edo adibidez Sarriren poema bat musikatzerakoan eta beste teknika bat dela esango nuke eta normalean askoz ere erresago egiten zait letra eginda dagoenean konposatzea. Baina aldi berean berritxarrakentzako elitzaileako okurrituko letrarekin hastea, ezakit nola azaldu, baina, bueno, xildu goraiz. Zabaldu ahoa iruntzi dana, berba gaiztorik esan ez dagizun, zarratuko dizut bizia, zarratuko dizut bizia. Pozoina erreinua oraleku duenarentzat, zein gozoa den pozoina erreinua. Zabaldu ahoa iruntzi dana, berba okerrik idatzi ez dagizun, luzatuko dizut bizia, luzatuko dizut bizia. Zen gozoa den pozoina leku duenarentzat, zen gozoa den pozoina tronua. Berbarik egin ez dagizun, ukatuko dizut bizia,
ahoa iruntzi dana.